Grabatzen ari garen unean, gaueko 12:18 igaro diren honetan, Artolak eta Rezustak, Peio Etxeberria eta Mari Ezkurrenaren aurka Gernikan jokatu duten Masters CaixaBank txapelketako 5. jardunaldiko 2. norgehiagokaren analisia egingo dugu. Pronostikoak bete egin dituzte Peio Etxeberriak eta Mari Ezkurrenako 22 eta 14 irabazita, eta honen bestez 5 garaipenekin lider jarraituko du bikote nafarrak. Bestalde, gogoratu dezagun, Artolak eta Rezustak joan den astean irabazi egin zietela Ezkurdia eta Albisuri Urantzian Los Arkosen, eta Peio Etxeberriak eta Mari Ezkurrenak, lehen esan dugun bezala, beste horren beste egin zuten Jaka eta Martijaren aurka Zunbilan. Beraz, bi bikoteak bolada oso honean iritsi dira gaurko norgehiagoka honetara, baina hasieratik kolore oso urdina hasi da hartzen norgehiagoka. Pentsa, emaitza esango dugu 12-2. Alaxe iritsi dira lehen etenaldira, erabat hankapean eduki dituzte. Hasieran Peio Etxeberriaren protagonismoa azpimarratu nahiko nuke askotan. Jon Mari Ezkurrena aipatu ohi dugu, azken finean atzean oso nagusi den atzelari bada, ia beti dominatu egiten du, nabarmen gainera, eta gaurkoan ere alaxe egin du, baina hasiera horretan behintzat bi aurrelariak, bai Artola eta bai Peio Etxeberria izan ere, bagenekielako Iñaki Artolak aurrera eraman beharra zuela jokoa eta aurrean jokoa iraultzen saiatu behar zuela partidan aukeraren bat edo beste izan nahi bazuten, bada alaxe egiten saiatu da eta egin batean ez du lortu izan ere Peiok sekulako erritmoa sartu dio eta hasiera horretan Artola pixka bat defensan ere deseroso edo oso behartuta behintzat ibili da. Gerora gainera, 4-5 tanto horretan Jon Mari Ezkurrenak erabat bere besoa aktibatu egin du eta Rezusta hankapean eduki du eta Artolak ez du abagunerik ere izan, eta gainera oso seguru aritu da. Berriozarkoa hasiera horretania pilotarik galdu gabe eta Iñaki Artolak Peio Etxeberria ere beste horren beste egin du aurreko kuadro horietan, pilota guztiak zentzu batekin ematen zituen, gainera bizi mugitzen zuen, eta Artola eta Rezusta gaizki ez, baina ezinean aritu dira lehen zati horretan. Eta 12-2 aurreratu dira. Bigarren zatia baina oso bestelakoa izan da, batez ere 6-1 partziala egin dute, Artolak eta Rezusta 7-1, eta hor pilota aldatu dutenean, hau da behin 3. tantoa egin dutenean etenaldiaren ostean bolada onxamar bat etorri zaie. Hor Iñaki Artolak batez ere asmatu egin du pilota horrekin, Beñat Rezustak ere tarteka Jon Mari Ezkurrenari bizkarra erakusten zion, eta horrek pixka bat Berriozartarra behartzera ere ekarri die, naiz eta ez duten asko behartu, baina gerora berriz ere 9 eta 13 hurbildu diren horretan bazirudienez partidan sar zitezkeela, eta sekulako meritua eduki dute esan izan ere, lehen zatian Etxeberriak eta Mari Ezkurrenak eduki duten nagusitasuna apartekoa izan baita, zapaldu egin dituzte esan bezala xeatu, bigarren zatian lanean jarraitu dute partidan sartuta, ez baita askotan erraza izaten, baina Artola eta Rezusta esperientzia handiko pilotariak dira, pilotari zuzenak, egokiak, eta beti hor partidan sartuta egon ohi dira zalantzari gabe. Gero, 13-9 horren ostean jada 18 eta 11 ipini dira, eta hor bazirudien jada partida erabat hautsita zegoela, jada berriz ere Iñaki Artola pilota galtzen hasira, Peiok eta Mari Ezkurrenak euren pilotarekin minik eragarria egin duten, Jon berriz ere atzean epelak eta bi ematen, oso behartuta ibili da atzean Beñat Rezusta, eta hor bazirudien pixka bat, jada hautsita zegoela, baina ez, lanean jarraitu dute, Iñakik pilota bizi mugitzen jarraitu du, Iñaki bizi dago, gaurkoa naiz eta partida galdu, aurkariei eman behartzaile meritu guztia, baina Iñaki oso bizi jokatzen ari da, asko jokatzen ari da, eta Beñat Rezusta gere atzeko kuadroetan bere momentuak izan ditu, baina ia da nahiko berandu zela. 14 eta 18 ere aurreratu dira, baina hortikan aurrera berriz ere sufritzen jakin dute, izan ere hor Jon Mari Ezkurrenak pentsatzen genuen ez, uneren batean edo bestean fisikoki arazoren bat izan zezakeela, arazo, nahiko alarma faltsua edo izan dela esan daiteke,
izan ere partida ongi amaitu du. Inigo Simon medikuaren gana ere joan behar izan du une batean, baina hor Peio joan zaio eta esan dio, hau amaitu egin behar dugu, eta halaxe egin dute, ongi amaitu gainera, 22-14 beste garaipen bat honen bestez Masters CaixaBank txapelketa honetan Peio Etxeberria eta Mari Ezkurenarentzat. Artolak eta Rezustak 2 punturekin jarraituko dute, ea hurrengo jardunaldietan zer gertatzen den, erabakigarriak, zirraragarriak izango dira, eta noski kirolunean analisiak izango dituzue. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango zuen, bitartean izan agur.